Ekonomilariek BPG-ari, inflazioari, aurrezkiari, produkzioari eta abarri buruzko era guztietako iragarpenak egitea atsegin dute. Gizartea eredu matematikoetan sartu alizateko oso komplexua denez simplifikatu egiten dute. Atomizatuz eta gizabanako izolatu bat adibidetzat hartuz. Homo economicus. Bere buruarekiko baino, beste inorenganako inolako ardurarik ez duen haurtzaro, zahartzaro eta gaixotasunik gabeko gizona. Ahalegin txikienaren bidez onurarik handiena bilatzen duen gizona razionala, informatua, berekoia eta buru askia. Prezioak bere komunikabideak diren merkatu ideal batean elkarreraginez bere behar guztiak konpontzen dituen gizona. Homo economicusa oso erabilgarria izan daiteke modelatzeko, baina ez du antzandirik lurrean bizigaren pertsonekin. Gure biziziklo osoan zehar haurtzaroan eta zahartzaroan, baina baita gaixorik gaudenean edo arazoak ditugunean ere, fisikoki zein psikologikoki zainduak izan behar dugu. Izaki kalteberak eta mendekoak gara, gure artean eta baita naturarekin ere. Lan egiten duen enpresetan beti eskuragarri dagoen gizon txanpinoia egondadin, beste pertsona batzuek mantendu eta zaindu behar dute. Zaintzarik beharrez duen lankidetzan aritzen ez den eta komunitatean bizi ez den homo economicus hori bagina, ez ginatekeen espezie gisa bizirik irango. Duela gutxi pandemiak agerian utzi zuen. Pertsonok zaintzak behar ditugu. Solidarioak gara eta zailtasunei kolektiboki egiten diegu aurre. Teoria ekonomikoak duela hiru mende baino gehiagotik azaldu du gizon txanpinoiaren ikuspegia. Gure realitatearen parte izan da eta iragazkortu egin du. Komunitatearen eta elkarrekiko laguntzaren ideiak baztertuz. Agian bada garaia homo economicusetik homora pasatzeko, homo miserabiliz izan nahi ez badugu behintzat.